saioari hasiera emango diogu, nahiz eta bestearen bukaera ere hori izan dugun. Eta hirugarren solaskide, Javi Goitia Blanco, Berdinoko semea. Gauza asko da, hizkuntzalaria ofizialki ez da, baina zaletasunez betebetean harrapatzen duen kontua da, eta berarekin uzten zaituzte, Goitia, Javi, hasteko, konta iguzu nortzaren, non bizi izan ziren, zure herriaz, zure gurasoez, zure inguruaz, dituzun bizipenak. Eta zema zor daukaten. Bueno, ni etornaz ona geuza askotarako. Lehenengo, nire aurretik hitzaldi gazte biek esan daben egiak ezartzeko eta indartzeko. Ze beraiekin ados nago, behar bada ertzetan apurtzu bete ez, baina, bueno, bihotzean, bai, guztiz. Gu gaude, bide honean gaude. Hau bidea guk daramagun bidea, ez da bide barria, badaroa dakigunez 300 urte, eta beti baztertu da, baina itxaropena da gaur egungo teknikarekin, gu nagusituko garala. Gauze bat parkatuko nauzue. Zer, ni normalean joaten naz abarratatik eta ostoetatik, eta idatzita ekarri dut gidoi bat, gidoitik ez ateratzeko, baina gidoitik kanpo gero aldogu nahi zuena jarraitu, zabaldu edo murriztu edo behar dana. Horrela, ni hildotik jarraituko dut asko zerrezago nietzako eta zuentzako ere bai. Ni gogoz 37 urte ditut, orain. Ez 70. Osea, benetan, goizetan izartzen nazenean, pentsatzen dut, 40 zenbat falta dut. Eta enaz gogoratzen ja, ni konturetu barik agure bat naizela. Agure zoriontzua. Ikusten dudalako, euskera ez dela hilko, urrengo 2 belaunalditan. Mundua zikintasun beterik eta izadia larrialdi iraunkor baten egon arren. Ze hori da benetako problema bilek horren bilen dira. Mundua, nola daukagun mundua. Euskera lehen baino beto dago. Bermeoko portuaren ertzean jaioa, ezagutu dut bizimodo bat guztiz ezbardina gorkoarekin erkatuz. Bermio, ia guztia egiten zen bertan. Egurrezko barkoak, beraien motorrak eta brontze galdezko pieza erraldoiak, kotoizko zareak, kordelak eta zogak, gazedari gozoak, itxaso emankorrak, ematen gaituen mota guztietako arrain, otarrain, zeloi eta maskulo, eta haidetik udazkenetan etortzen ziren txori multzo amaibakoak. Ni diot hori, nire aitona, Batxitxakoko faroko agintaria zelakon, eta txoriak, ekartzen zitzaigun txoriak argiaren aurka joten zituenak, toneladak txori. Guretzean jan dira txoriak mota askotan. Arrozekin, eta erderazko berba bat oso polita dena, da, esaten dabe, esto tiene, zelan da berri bera. Esto tiene, joder, ez da azta behine berba etorko. Enjundia, esto tiene enjundia. Enjundia, dakizue zer dan enjundia. Enjundia da txoriaren koipia. Txoriaren koipea, koipe gozoa, kanpoko txoria daramaten dakarden ezurretan sartu da koipea. Koipe gozoa. Gu txori asko jan ditugu ni umea nintzela, lume errean useina gogoratzen da zoa. Eundez eta eundez txoriak erreten gure patioan. Baina, aberaztasun esan hori. Mundua aberatz baten jaio naiz. Ia, 300 baserritik egunero, esnea, barazki, sasoiko igali, arrautz eta bar jaisten ziren kaletara eta merkatura.
aberastasuna eta paradisua. Eskoletan erderaz eta kalean euskera zan gure arrunta. Eta bi hizkuntz erabiltzea behar bazan nastean, biek, oso normala. Institutoan euskera baztertuten hasi ginen eta baserritar marinela eta arotzen giroetarako geratu zen gure hizkuntza ma. Ni 15 urtekin Aragoira joan nintzen eta han ulertu nuen aitak esandako aburuak. Euskera da gure nortasuna, beste hizkuntza handien aurretik. Aitari, gerra galtzaileen aldean aparazion, eta espetxean nahi ezean, ies egin zuen iparraldera ona. 2 hilabete basori baso, ibili ondoren, baserri baten eman zioten lana morroi bezala. Lehengotariko berbak, entzuz, zahar eta gazteak isilean alkarri esaten zieten, eskualduna da. Eta kaletako umeak, isekaz, esaten zioten kantaka. Espainola, kokotero, txarri, baska, jandute, katillo zar bat, ezokin gaitik txarri, askan jandute. Umeak beratzetik kalean, Hola dizen zan. Entzun behar zuen, baten baino gehiago, eskualdunen nagotik, espainola ezur baltza, joan zeite zemendik. Baina Juanito, hau zen bere izena, 4 hilabete igaro baino lehenago, beraien hizkera menperatzen zuen eta frantsesa ere bai. Eta mutil ospetsua eta mekaniko beharrezkoa bihurtu zen nekazalko tresnak egokitzen, konpontzen eta zorrosten. Iparraldean egoteaz eta Frantzian lanean ibili ondoren bere euskararen ikuspegia aldatu zen eta ulertu zuen euskara ez zela oraingo Euskal Herriaren mugetako hizkuntza bakarrik, baizik Europa launtanetakoa ere. Ni aitaren altzean Aragoien ulertu nuen euskararekin zor bat nuela. Ganera Francisco Jimenez, Tarazonako apaizpikoen kidea egin nintzen, eta baten baino gehiago esan zidan apaiz jakinduak, bertako izen asko euskarak zindela. Aitak apurtu bazuen iparraldeko mugak, ni hegoaldekoekin ikuspegi bera ikusten nuen. 1975ko Gabonetan, etzera iritzin nintzanean, aitari esan nion nire sekretue. Bere erantzuna, paneukanik idea hori. Ekarrezazu hurrengoan Aragoiko mapak eta ikerketa bat hasiko dugu. Eta hola hasi izan nire, 15 urtekin hasi izan nire pasillo hau. Eta arrezkero, gai honetan dabil. Zer bultzatzen dio ikerlariari jarraitzeko? Eskututako gakoak aurkitzea. Gaur bat, datorren astean 2, gakoak dire gure ulermenaren, gure adimenaren janaria. Adibidez, urari, ura, esaten diogu gaur, bazter guztietan. Baina izen hau ez da jatorrizkoa. Zuhaitzen baten egur genuzak bezala, errozarrak jantzi egiten dira, erazkinez lehenbiziko gako giltzak eskutatzen. Izen da uraren lehen izena. Gero bihurtu da. Ua eta ura. Mutetara ailegarte. Hainbat 1000 urte igaro behar ziren. Latinaren aqua, behar bada atku ua, den laburpena da. Ua. Hauxe ua, latinaren ua, gure uatik, gure euskararen izena uatik hartunda dago. Oztopo ugari daude, gauzak aldatu nahi duten aktorentzako. Zenbat oztopo gehiago, zenbat eta azkarrago nahi diren aldatu. Marmolesko lautza bat harribiten ganean finkatuta 100 urtean, 4 itxura galtzen du. Arrakalatu barik okerra bihurtzen da. Baina ez dago inor berehala bihurtzen duenik zuzenetik okerrera momentu baten. Oztopo gehienak hemen etxean dituz. Aktore gehiegi daude ongi sentitzen direna gaur egungo egoerarekin. Gure auzoetatik hasita,
gure unibertsitatea, gure akademia, gure kasetaria, gure argitaletzeak, gure politikariak, azken baten gure herria. San Mamés, Anoeta, Mendizorroza, El Sadar edo Ipurua ganezka daude futbol joko guztietan, 100.000 sale erakartzen, eta euskararen jatorriko topaketara zenbat bildu gara gehienez, 40. Proposamenak ibai baten guaiak daraman oztoak dira. Gure mundu honek saritzen du handia eta bihotz gabea. Eta gu gara txiki eta bihotz zaratadunak. Nire itxaropena da, zibilizazioak, egungo baloreak alda dadila. Txiki, simple eta merkeari itzuliz, presari gabe bizi, lurra zaindu eta izadiaren oreka berreskuratu. Hau guztia barik ez dago euskararen berbizitzea, behin betikorik. Euskararen jatorria estaltzen gaituen manta bat da. Baina manta hau guztia dago eta eguzki ordu asko behar du benetako beroa ekartzeko. Euskaldunok erabakitzako motela gara. Ikusi nolako eztabaideak sortzen dira lengua iberikako orrialdean, jatorriarekin konparatuz. Nire teoriak aitak azaldu zuen direla 60 urte. Ni gaur miragarrizko informazioa sistemarekin eta mundua segundotan nire ordenagailura ekarriz nago edatzen eta indartzen haiek teoriak. Jakin degun, bata txikitasuna. Txikitasunaren sekretuak. Euskararen eta aldameneko hizkuntzetan berba, hitzen, izen lagunetan, aditzetan eta esan zaharretan, abestitan, bertsotan, deslotzen eta ekartzen diren atomo txikienak azaldu arte. Zentzu, sendo eta zuzena aurkitu arte. Hori da lan itzela. Bigarrena da handia. Leku izenak, soinuak entzuten, ikasten, hauskatzen, hausnartzen. Toponimoak berba arruntak bezala sekretuz beterik dagoz. Mapak, bidaiak, irrati eta telebistak entzun dena, mehaz beteriko mehategi bat da. Liburu zaleak ez dute hau sinisten. Liburuak irakurtzea erosoa da. Liburuaren esaerak errepikatzea, egilearen izenak aitatuz, oizko eta ondo ikusten den ohitura da. Ondo ikusten den ohitura da gaur egun unibertsitatean. Liburuak eskaintzen duten menua digerigarriagoa da delako. Baina liburuak beraien egungo irudiak dira eta akatzez beterik daude eta zuzenbide erratu bat da nahiko irtenbidearik ezaurkitzeko. Liburuak dioten nien gehienaz dire hiztegiak. Historia, linguistika eta euskararekin zerikusi duten liburu gehienak berrikuspen sakon bat behar dabe. Eta ikerleak bere lepoan jasan behar du pisu osoa. Hori bai kidekin parekatuz, zalantzak eta aurkikuntzak. Hamar proposamen etimologikotan gauza simpleenak. Bateri bakarrik eman diote erantzuna, baina adibidez etxea, txakurra, upa, pieza, barkoa, arbola, liburu, bentana, marika, delfin. Delfin, izurdia, gure izurdia, da azkanengo hitza sartu dutena nire blogean, eukele.com blogean. Dioskue, delfine, greziasko, dos finetik datorrela. Dos fine griegos da sabela, hemen sabela. Eta diote horti datorrela dofinen izena. Eta herri guztietan, hizkuntza gehienetan esaten da antzekoa. Dofin, delfin, dofino, delfino, antzekoa danak. Eta inoiz, egon zarete zuetariko bat, egon da urpean gafarekin eta zerarekin de basurdien ondoan eta entzundu
haren deia. Hau da delfinen izkera hau da, delfine. Segaitik ez da delfine bere izena, ze i sarritan bihurtzen da L, sarritan, eta L sarritan bihurtzen da I. Ara ze polita, delfine, da ez dugu behar inoren atea jotea, delfinen. Eta basurdea da, bai, berba. Bai, basurdea. Izurdea da berba polita. Bai, ez dino gauza handirik, bakarrik itsasoko urdea dala. Baina besteak zehazkaten du hobeto. Ematen du, epintzen du, puntoa behar dan puntoan. Adibidez, beste guztiak, bentana ere, nok esango luke bentana. Guri bermeotarrak sarritan ez dugu esaten lehioa, esaten dugu, ze lehioa da lehiaren oea, lehia kristela non jartzen dan. Baina hori gauze barria da. Bentanak gehiena diote datorrela vientotik. Eta baita ere ingelesak, wind, zera dalez, eta doudara, eta ez gogoratzen zer dan, horti datorrela, wind, ingelesko wind, gehiago dako zeikusik, wind zegaz, eta wind da, tornatu, biratu, biribildu. Eta bentaena, azken baten, izen da, leko bat begiteko bakarrik. Ez aizea sartzeko, aize freskoa sartzeko etxetan, ze lehenbiziko etxeak, teiatuak eta dana zeuden zuloz beterik, aizea korriten zuen errez leko guztietatik. Ez zuten behar lehio bat irikitzea aize freskoa sartzeko, baina ikusteko kaletik edo nor zemilen bai. Bueno, nire lana, hemen ikusten zuen, hone dira 20 liburu, erderaz, nik gehiena erderaz idazten dut. Hone liburuak dira, erderazko gai, 19 gaien gainean, adibidez hau da lodiena, gai soziala. Zer nahi du esan hau lodiena dela euskeraz? Sozietateko, alkarteko ardurea gurea sakona izen dela beti. Zer mantenidu gaituz untxarte gure hizkuntza kudeatzen eta erabiltzen? Soziedade sakona eta indartsua edukitea. Hone libruak trataten dabe 2200 hitz, izenak, izen lagunak, interjezioak eta aditzak erderazkoak, euskeratik datozenak edo behar bada etor leikenak. Eta da gehienak erosten dabe, normal, espainolak erosten dabe, gehienak, Euskal Herriko argitaletzerik ez dut aurkitu honen liburuak ataratzeko. 29tik deitu edo bizitatu egin dutena, batek ere ez du baietza eman liburuak argitzeko, eta ezken baten Amazon bitartez egin dira eta zabaldu dira. Baina nire lan handiena da hau. Hau da 50 urteko batuketa, erroen batuketa. 1500 eta 89 iaia 1600 erro, direnak, beharrezkoa direnak, gure hitzetan, gure berbetan, gure aditzetan sarturik daudenak, diamanteak eraztun baten bezala han daude sartunde, eta horrela, eta beharrezkoa direnak, edo konbeni direnak, leku izenak eta beste hizkuntzetako berbak ulertzeko errez. Gaur egun ere, gehitzen ari naiz, zerrenda hau, 1500 eta 89koa, da etxean daukadezenak. Hemen ez dira horren beste agertzen, baina ia horren beste agertzen dira. Zer gehiago? Blog bat daukat interneten, eukele, ditzako elea da gure elea, eukele da gure elea, gure hizkuntza. Eta blog horretan
erantzuten diot idazten duen guztiei. Euskaraz egiten dauenari euskaraz, frantzez egiten dauena frantzez, ingeles egiten duena frantzez eta horrela. Eta nire ustez, hemen ez daude, arro esango nintzeke, esango manu, hemen dauzela danak. Nire ustez, gitxienez, falta dira hemen beste lareun erro beharrezkoa direnak gehiago ulertzeko eta hobeto ulertzeko bai iberoa eta bai toponimia eta bai hizkuntzetako berbak eta aditzak eta zerak. Lana hori uste dut betetuko dela. Nik Euskal Herritik ez hainbeste, baina Espainiatik gitxienez lau morroi segiten dute hau bidea eta lantzin bat Soriakoa da eta arek hartu duen pasinua itzela da honekin eta ia astero bialten hau, Javi, hau leko batetik pasana, eta hau ikusi dut, harri gorria eta hau zer, nahi zer pentsatzen duzu, eta euskeraz ikasten nahi da. Soriako morroi bat. Zer nahi dut esan honekin? Ikertu behar dela asko. Leku izenak, Espainian nik lan egiten dut 1,5 milioi izen lekuarekin. Orain nabil lanean, behar bada datorren hilerako, argitaratuko Pirineon gain ze iritzia daukadan. Baina, Pirineo izena, nok esan luke Espainian, behar bada 12 Pirineo dauzela. Dauz Pirineoz, Badajozen eta Asturiasen, eta ez da Pirineoz, ez da Pirenen izenetik datorren zer bat. Pena izen da, eukibagen duen ordenagailua, ekar dut olako lapiztxu baten, argazki batzuk errepaso bat emateko, baina patxik ipinko daue bere postiko bitartez, eta han ikusiko zue izen asko, zelan Frantzian, adibidez Frantzian, amentze daukagu Larrun mendia, hemen Lagun esaten du zuek. Eta ibaia, han Alpetan jaioten den ibaia eta Mediterraneoa doana, Lagun eta Lagun izen bata. Eta larrekin, Espainian badaude 655 leku izen. Larretik, la Ramona, la Romana, la Remigia, la Ruperta, la Rakoetxea, la Rubin. Frantzian, 700 baino gehiago dauz. Larrekin bakarrik. Batzutan la jartzen da dana bat, eta batzutan, zatitan aparte jartzen da, baina larra, eta gallegoak, Espainian gallegoak elekentzen diote, eta ateratzen da arruna. Arrobana, arrobina, arromona, eta horrela. Baina, azken baten, dana datoz, ama batetik. Eta, hau da, esan nahi nuena. Zeuei errezoia emon, ondo zaudete, don dau, hor, Josuri eta Inauteri errezoia emon, zuekin bihotzien bat nago, zuekin, eta gaztiei, anime, jarraitu egin, oso gauza emangorra da, eta gauza bat ziurtuten dizuet. Ondo egiten da lo. Oera, nijoan bakoitzean, hartzen dut lo, berehala. Eta izartuten banaz, esnatzen banaz, gauerdian, da idearen bat etorri dalakon. Eta orduan pozik noa, nota hartzera, apuntatzera, eta aurrengo goizean, pozik, arratoia, gaztaia topaten duen bezala, polatze. Eta ez ebez gehiago. Galdera orain ba. Nik beste bat egin. Bideo honetan, aurkitu dituzu seguru, lagungarri izan zaizkizun, hainbat, Bai. kontu eta hainbat lagun, eta baita hainbat oztopo. Atzetik hasiko naz. Oztoporik ez, baina laguntzarik
bapez ez didatenak eman. Oztoporik ez dut, edo nik ez dut asma, edo enautipini. Baina lagundu eza gehienak. Lagundu eza gehienak. Ni naiz karreatik, naiz geografoa, ingeniero herrilanetako Ponti Jose, hemen esaten dena, frantzin esaten dena, ingeniero herrilanetako ingenieroa, eta geografoa, eta kuaternarioko masterra daukat. Eta aparte, beste eundapiku titulo txipiak, mila gauzetarakoak. Baina, unibertsitatean, enaz izan gauza, aurkitzeko zuzendari bat, nola esaten da, agintari, katedradun bat, ez dut aurkitu katedradun bat, nik nahi nuen tesisa egiteko. Nire tesis esan, toponimia espainola, versión basko. Da, ez dut aurkitu. Inork ez dit lagundu, hori egiteko. Hori izen da hori, oztoporik handiena. Ze, doktorea bazara, beste ikuspegi batekin ikuste zaituzte gehienak. Doktorea da. Doktorea ganera euskeratik dator. Ze doktorea bakarrita elegantea, Doktorea. Eta lagundu, bai, askok lagundu naute. Gehien nire emaztea. Pazientzia okin bide, nilako morroi batekin, egoteko. Galderak, ez da? Gai honetan, ez dakit eserrere, Hobeto! Baina, kuriosidadea daukat, esan duzu, larre horrekin, hemen, ze esan nahi du? Zein da horren? Larrea da, erderaz esaten dena, pastizal. Pastizal. Baskaria, baskaria behintzako. Baskaria ez dena moztuten, bertan jatekoa dena. Hitzak errailu laguntu leku bat. Larrastu. Bai. Larrastu. Eta bada, metatezerrikin, lazarraka, amaseigarren mendeko, euskaraz idazleko. Bai. Karabat. Bai. Laguntu errailu, arbolak eta kemu. Bai. Defrixe, frantzesez, defrixe. Errailu, garbitia. Bai, moztu. Naria hori da. Bai. Gero biztan dena, gero bazka etortzen. Bai, gero bazka dator, bai. Pentsatzen hon Bai, beste Eta nire teoria, ez dut hemen aitatu, nire teoria oso simplea da. Eta nondik hasi geintenke, gure izadia, gu eskara toki baten geldi egotekoak. Honek kadera ederrak eta honek begiak altuan eta honek dira ibiltariaren estruktura bat. Gu gizadia izen gara ibiltariak. Sartu bagira oianetan eta egon bagira oianetan hori ez da izan gure bokazioa. Gure bokazioa izen da mundua ikustea eta mundua zeharkatzea eta ibiltzea. Edo ez. Eta hori nola eta segaitik. Nola, mundua aske izen dalako, munduan ez dira mugarik izen, orain txurarte, 4.000 urtera arte ez dira mugak egon. Mundua askea izen da, ibaiak edo mendiak edo, hori gizon andragazte batentzako zer dira hori, ez da. Ez dute aurkitu horre Austrian 5.000 urteko gizon larroz guztiz jantzita 4.000 metroko mendi baten? Ez dozu entzun hori historia? Otzin historia? Hortik ibiltzen ziren, muga barik. Askeak izen gara. Eta bigarrena, zerez bizi. Zerez bizi, soluzio bakarra da, aberetatik bizi. Abereak ematen digu, esnea, ematen gaitxuz, ematen dabe gure edukiak, eta ematen deuzkue okela, azala, narrua, adarrak,
odola, behar degun dana. Animalien bere, zeran atzetik, aberen atzetik ibiltzea, ba oso geuse nazaia zen. Bakarrik segitzea eta zaintzea, ikastea nola kudeatu, eta besterik ez. Eta nire ustez, milez eta milez urtetan horrela bizi izen gara. Talde bakoitza izango zen, gaur egungo gure tamainakoa, 30 lagun, neska, mutil, zar eta gaztien arte, eta lantzin behin horrek, edozein hartzain edo aberekin dabilena, badaki naztateko, odolak naztateko, kanpoko arekin hobedala naztatzea odola. Orduan, honek taldeak izaten ziren tinkoak, beraien artien harremanik ezokitzeko, eta gazteak egoten ziren zain, topa arte, beste talde batekin gazteak, bestera pasatzeko, neska bat, mutil bat, zerakoa, beraien gustokoa ikusi zutelakon edo horregaitik, eta horretan korapilutan, horretan, zelan esaten da inglesez, aeroportutan egoten da hori, meeting points. Mapa guztiek meeting points beterik egon dire, eta horretan meeting pointetan gaur egungo ikituak topaten diren bezala, gure abazarrak topaten ziren, eta aldatuten zuten, zu ezarete txominien zerakoa, txominien hilobak, nire aitak esan zidan haute bestea, eta hau da zura laba, eta orduan aldatzen ziren, eta persona bakoitzeko, taldetik taldera aldatzen zen persona bakoitzegaz, kultura zatibet joaten zan, eta era batera, berbeteko ohiturak eta moduak eta soinuak eta gauza barriak. Eta adibidez, topa baginen hemen talde bi, eta ni Espainiatik banen torren, eta orain barriro nire guztoko neska bat aurkitu, eta barriro Espainiarantz bani joan, haren esango nion, bueno, aldugu Zaragozatik joango gara, zean karamelo gozoak saltzen daue, eta bestetik joango gara, bonboi gozoak saltzen daue edo daudelakon. Eta gudot esan, hori izen dela milez eta milez urteetan, bizimodu arrunta normala, ibiltariak, baina mundua joan da betetzen jentiagaz, eta nekazaritza ez da etorri gauetik egunera. Ez da etorri. Nekazaritza lehenago saiatu egin da, han, leko baten, gero egin dira zuloak, eta guk esaten dugun bezala Bermeon ziloak, ziren, lurraren egindako zuloak, aitz gogor bi bitartean egiten zirenak, zulotu goikoa biribildu eta ustu, han izteko hasiak, armak, edo tresnak, edo berauna, edo urregorria, eta gero horrek ziloak edo zuloak estaltzen ziren, joaten ziren nien egileak, estaltzen ziren harri biribilekin, harri biribile tapoien antzeko harriekin, eta horrek harriak ziren ziloaren harriak. Eta orduan, gero hasi ziren nien etxeak eta jauregiak egiten, zilarren izena hartunda hori harri landutik hartunda zilar etxetako harrientzako zilar. Eta diote zilar, pues, voz de origen desconocido, viene del latín sedere, que es sentarse, estar sentado. Eta gu daukagu erantzuna, klaru, eta garbi. Apurbe gora bera, hori de, milez urtetan gertatu den historia nietzako. Eta horrek behartzen zituen leku izenak zehatz eta behatz edukitzea. Jakiteko nondik nora, heldu eta noiz, eta bar. Eta gero, gauze batzuk, euskalkiek eta aldakuntzak nola etorri dira, hori
hori munduko mugimendu hori galdu denean aldatzea gazteak leku batetik edo zarrak leku batetik, talde batetik bestera, geratu gari zenien bakoitzak geratu denean bere zelaiean edo leku erosoan, ja, aldaketaren beharra esan nahi gogorra, eta orduan hasi dira hizkuntzak aldatzen, eta lehengo oraka galdu dabean iritsia, eta besterik ez badau ba. Nik gauza bat daukat zuri esateko. Ez dakit deus, ez dakit ezer. Bai, jakin badakizu, eta dakizu gauza garrantzitsu bat, eta da euskera. Hori da, Euskera maite dut. behar duzuna da berak esan duena ikuspegi zabala. Baina jakin badakizu eta arakatzen, bilatzen, azteko, egin behar duzuna da begiak ireki. Neri aitonak esan zidan, nik 10 urte izango ditun da, neri aitonak esan zidan da, garai hartan ez nuen deus ulertu. Aitonak esan zidan, zuek guain ikastolan, azenario ikastezu eta oin nere etxen betianik zanahoria izan da. Nera aitonak zerbait bazekien, zanahoria da. Zer da bilatu behar duguna, hori da kontua. Bai? Baina, bere bilatik, nola bizi ziren, nola zer egiten zuten arrazoi horiek bilatzen dituzu erroak eta erro horien esanaiak zeintzuk diren. Esan du, ibilkari zian. Eta ibilkari izatean, karteka jatekoa topatzen zuten, baina jatekorik topatzen ez zuten bitartean zerbait ere behar zuten ahorako. Eta horregatik egiten zuten ayuno. Ayuna? Zer da ayuno? Ayuna. Ez dakit nik zuek ezagutu baduzu, baina Bizkaian, sarritan jaten genuen aia. Aia. Eta aia egiten da, behar bada, ez da behar esnearekin eta katino baten egitea, behar bada hasi batzuk olo edo gari edo zera, hasi batzuk sartu nagoan, eta txistuaren enzimekin, nahaztuta, aia bihurtzen da. Eta aia unea da tiempo de la pasta. Ibiltariak, ibiltzen zirenien igual, hemendik eta zer esango dut, bordelera, igual, 10 eguneko bidaia, eramaten zuten hasia, hagoan, eta jarraiten zuten nire ustea. Latinen esplikazioa oso iaiune, da haulan, berez, de latin iaiune, eta besterik ez dute esaten. Baina euskerak beti urratz bat atzera doa. Eta hori, esan daike, adibidez. A ber, Patxi. Hori ikusten jakin behar. Bai, baina nik hola pixka bat, begiak zabalduta, pixka eta arraro egiten zait, larrun da kasko bat, mendi bat, punta bat, eta larre gunea deitzea. Bai, aldapetan egongo dira, larra, ziur egongo dira. Eta... Badakiu dokumentu zaren, Larre hol. hori da Dordoñan da. Larre ona. Hola. Si no quieres dar Larrunarri. Beterik, nik toponimoak, erabiltzen ditu toponimoak Espainiako Instituto Geografiko Nazionalaren zerrenda batetik, milioi eska. Eta nik berezitu egiten dut nahi duten bezala. Adibidez, toponimo bat horren larren ganien da, zer da, pute izena esaten zatu, la ramera. Ramera, euskeraz, pute bat da. Eta dauz, 6 toki Espainian, bat Euskal Herrien, la ramera deitzen direna, dira
menditako han maldetan dauden, norke pentsako luke han ramera bat egongo dala, han zer lana egiten dira, noren bila. Ramerak egoten dira, soldaduak edo gaztiek egoten dira lekuan. La ramera da, merezi duen la ramera. Eta hain polita, segun azentoa non jartzen zazun, hain polita, soinua dauka, eta hori beterik dago. Asko banu izen politzek esaten, barreka asko egiteke. Familia bat, adibidez, argi oso familia aberatzara. Saltzen bauzu, arko, artzila, Bai, pilar, eta ulertzeko zerraz... Bai, ar da fonema bat, lesema izeteko, asko falta zaigune kudeatzea. Adibidez, alda erre bigunekin izan. Alda erre biurrekin izan. Alda aspiratua izan. Errezena da laburra. Altar. Zer da altar? Altar da olako harri bat jartzen dana mai baten eta apaisa dator beza esatera. Ar da. Altu euskeraz da. Latinez elebatuz da. Altua da gure izen lagun normala. Altar. Pilar. Zer da pilar? Pilar da zutabe bat. Harriz egindakoa. Harriek alkarren ganean ipilita egin ziren lehenengokoak. Pilar, altar, zilar. Horre guztiak, harriak dira. Lagar da erderazko izen polita. Non egiten da arnua Espainian? Lagarretan. Laga da soltar, lasaitu, utzi. Lagarria da non jartzen ziren batzak ardoa egiteko lagar. Ar. Oso erreza errepikitzen dana han eta hemen eta tresna askotan. Adibidez, eta beste asko dauz politxe. Arkua, argabasa, argila, arkoa errezena da. Kontu zibil behar da ezen badira urunini azitzen. Arbaso erten duzu bai, arrek ez du eran. Bai. Aurreko borrasoa. Bai, jakin behar da nundik moztu. Bata ar eta beste bata arb. Hori da, lehenengo tariko ikasi behar dana da nun moztu. Bata gero Zentsuel be bai. Argi erten de bai. Ez da aur. Bai. Ez da ere. Argi da, zera, argar, zu, argi da, tximista. Bai. Argi. Hortan, behar da, formaz kontua txiki. Bai. Erranguraz, behar da, zertu diez, behar da, egin bat, ez zaiteko, Bai, ez da. batu ditugu, izen, Bai. guai publikatzea dute, iruz pagatutakoa, Bai. hola egiten dute, puntaz punta, beren dana, dena hola egiten dute. Bai, hortza. Horra. Bueno, diru galtzea asko dauz eta diru galtzea baino denpora galtzea. Zer denpora da gauza bakarra gurea dena. Eta serioski lanian adiz ikusteko zilatzen gaun izkuntza, horiek, nik uste du, kontziente direla, egiten duten lanari zirko bat egiten duten. Nagizu, ez dakit nik euren artean ibili naiz eta zentzeten da behar dut petatu da jamoizkoa direla eta... Bai. Eta aipatzen nahi ziste
hiztegi etimologikoa, Bai. eta aipatzen ari gira, nola bada mekanikozoz estaltzen diren eta hizkuntza ezpita bada mekaniko zuten, orduan, liburu berri batzu ziten da, eta betea dira, zirko, klun egin. Hori egin du, baliatzen izan, denak eskoltzade, sutsuan zinezte, hori ezin da utzi, hola, ezin da utzi. Lehenik eta bat, garritake ikusi, ia ez denez egitena delako palamekanikoen historia horren inguruan, manifestaldi bat, jaun horren etxea horrean, badetzu, Baionan, eskatu zailurari, zelan hartu zizte, horako gauzen egitea. Errapastatu, gure etxea horrean, ez hori dio, manifestaziorik egin. Hortan du, bere indako gure etxeak ez da idiok ez hori manifestazio egitera. Horren beharretake bere etxean horrean egin manifestazio bat, erakusteko kukuruku eginen duenez, horiak argia horra zitan. Horra eginen duenez. Bai. Labangarria, bai. Labangarria. Esta competencia se encuentra Hau, euri da, ezta? Autoreak irakurrik, ez dut. Irakurri autorea, Joseba Lakarra, Julen Manterola eta Iñaki Zindola. bete gailuz beti da, paper uskaz beteka dago. Hartzen du, erdaliz bat, eman dezagun ababe, eta ababetik artea amost edo hogoi izen, horri aldiak, tak. Airera tiroka, aitzea da, airera tiroak tiratzen dira, usuak bat direla dite. Airera tiroak tiratzea. Hola, egina da lan hori. Hor bat dira bila, Manterola askoia egin dute lau zinea. Manterola da lan da Julen, egin bat lan egin duena. Baina gero bere lana, gorrotxategi eta moztu dute. Horako aztakeria. Manterola gerrantzeitan urte hitza basura hor sartzeko urte ez, uraren aroa edolakoa. Ze aurkeztu du hori eta gorrotxategi, ez bada zuk erraten duzun bezala erdalitz batetik etortzen dien hitzak, beste guztiak kendu dute. Zergatik dokumentuetan ez delako azaltzen. Orduan euskararekin ez dugu narritzina egin. Dokumentuen historiari berako da nahi duelako zitu esplikazioen hori. Hori dira esplikazioen falsua. Ez du inon konpatzen gauzatei. Ezin dut konpatzen. Hazen antik hemetik egiten du ikerketa diakonikoa, eta kamariz dauzioa, eta hori. Unbestetan da, bere duaz egiten baita olako urtean, nire izeneko zena, ortoreferantzak egiten ditu. Horrek eran nahi du, ez da mailia. Batek, unbeste lardediazko, eta argument autorite, dena frantzesez, bere autoritatearen izenean mintzatzen. Hori, ez da jakin duria xuxenaren, xenibaren jokoa. Hori da, bedien betetzeko, kodikoa hartzen du, astokume batzuetako. Otako hartzen gaitu. Gaur egungo unibertsitatea horretan dago. Ez du begiratzen txikiari, nik esan duten bezala txikiari eta simpleari. Begiten du, zemat horri, zemat aipamen, eta horlan neurtzen da. Eta tamalez. Baliatzea da, jendeak ez jakina, aintzina bere saltsan, oendikan, maioneza, nahasita, ber nahasi egiten. Hori, ez justagarri da. Hori zagit bat duzuen, ez da gadesti, zen subvenzionatia da, eta Euskal Gobernuak, lehen gobernuak dirua duzan. Eta gehiago dena, eskualtzaindia den labelarekin, eskualtzaindia den labelarekin, menkeria lehen hori aldetik, azkenera jo, bete dago. Parre egitake ez balitz negarkura gehiagin.
Lehenengo, horri buruz, barkatu Josu. Ez da umekeria, azegitzenean euskararen jatorria, webgunean azeginen ipintzen, hiztegi etimologiko egin genuela, eta ziginen hitzak ipintzen. Eta nire ustez, egon izan ez bagina, etxera egongo hiztegi hori egin da. Euskatzen ikusi zuen, hauek aurrera zaizkigu, eta agindu zioten atoa letze. Zau egin egon behar zuen dira laguzte. Baina, albiste hona da, azkenean, Mallorcako bat laguntzen ari da, Zaragozan egon zen bat, eta oin arte dauden hiztegi etimologikoak prest zaudeten okusteko, Valentziako batek 20.000 toponimo dauzka euskaratik esplikatuta, gero Maskarei 4.000, gero Zurea, Antonio Arnaiz, Josu Naberan 3.000 hitz, ari gara denak datu basean ipintzen, eta helburua da udarako bintzat iberira eta euskera, guztirua izan ditezke 40.000 registro ipiniko dugu. Azkenean tardatu dugu, baina bai erantzungo diogu. Dena dela, Einaut ari da egiten txosten bat erantzuten lakarrari. Nik uste dut denon lana dela, eta igual egun baten, ostiral baten geratu beharko oinateke, eta artikulu guztiak azaldu, batu, eta gero entregatu eta gizarte erakutsi. Bota dira, ezakiz, 1.000 euro, sortzi urte, hemen dute, 9 urte, eta ez du ezertarako balio. Hau da, euskararen kontrako produktu bat. Eta horren, animatzen zaituzten ikerlei, hartu hiztegia eta bakoitza hartu batzu ni beste batek ere esan dit, ari dela egiten txosten bat, zinez dago nondik heldu. Ogia txardun biana. Ogia janariaren simboloa behintatu behar zena, gordetzen zena gaunetan zati bat urtosorako janari ukitzeko, eta duen txakur jana dela. Dena, idefix bat egiten, horrekin, hortz, orgi, holi, ordi, dena otxo, dena horretik ari da. Horretitza bera, atxo, ez du aztertzen, egiten du ezin da gorako joan. Hori da, izagetai eroritako forma. Ezin, akien diskurtzako lari. Nik konportitzen korrotu hori, eta nik ere estudiatu dut, eta ados nago zurekin, Victoria Esbutxez jabe goita entzitea, eta prozedeke hainbat galdera egitea zuen. Eta, tema igala darrakin kurten zuen. Neko nukela zuri galdetu hainbat gauza. Eta, galdera egitako. Lakarrena pendiente dago. Egingo dugu ostiral baten, otsailan edo batzen direnean txosten batzuk, elkartuko dugu, eta gero dago proposen bat beretxe aurrean manifestazio egiteko. Bai, hori izan diteke, bai. Bai, Eraso, egina bera egin ezin da guztiak. Josu eta gero Feliz. Josu. Bueno, Feliz. Bueno, pertsonari protagonismoa ematea paso egitea. Eta, bueno, hortaz barik hor dago sustrai bat, oso importantea, eta arrea. Hor da, arrea da, bertxaren antzeko lur, arrea edo. Bueno, arre hori garrantzitsua gara. Eta larre, zate baterako, lea arre. Arre da, nabarmena den guztia, aplikatzen. Nabarmentzen den guztia da arrea. Orduan, adibidez, izar, arrea, nabarmena, argi nabarmena. Arbaso, arrea bat zo da zebide arbaso nabarmena, importantea. Zo da hori baita altua esan dugu. Arbaso, arrea aba, aba da lehioa, arrea aba zo. Ez, kontu zibili, hortan barkatu benio. Ez zitut segitzen aldezen, Michelenak so hori atzizki bezala ekartzen du. Hori da, burra so da, eran nahi du, umea. Umea da, puer, latinez, fer. Ekartzen dena, barnean ekartzen dena. Eta da, bur, jaso, porte, erdino, ekarri erdi,
muga soetan nahi du, haua egin duen jaso, ez da behaz, atzizki bat hori. Da jaso badakik du, zer den, izbera bada, oizo, greta klasikoa. Nahi du, llevar, oizo, bada, horola, forma, gauza bera nahi du eta latinak duen gesi, gestuz, du, gero, da, goan erazi, goan eskola zaten da, goan erazi, partitiboa, goan erazi, eta geroan, eten duzu, geroan, eta kuste duzu, gestuz, hau, gestu, eten duzu lai, presentar, ekarri, aurrera ekarri, hau gestu. Beraz, uste duzu hitz hori duziak, ez dute intzun nahi golatu ezen. Hemen duzu interpretazio bat, eta gero hemen duzu ondotik korrespondentzia. Atzen hemen duzu, hor, xakoa inako bezala, horuz, xakoa inizen. Aurra, sanskritedaz, xakoa inizen. Eta hori ez dute nahi jasan, baizik eta ez da atealea, badakizu, arrain txipia bokalean, arrain gorria. Ikuspegi ez du urrukaria bitena, bokalari baina, inguru. Hola, inada hori guzia, baina ez dara, ezertara, helduko horretik da. Bakarrik, iman, asmu garbizko iruditmen batzu. Hori ez da eskuadain lantzia, serioski lantzia. Behar da ikusi eskuada, ez dela zerutik erori piz bakar bat. Puf, erori denak bide desoko batean. Zere hori da, mila urtean alginatzen. Feliz, zure txanda, zure galdera. Eskarra txanda, enoke gari. Duda pare bat, eta gogorantzi bat. Gogoratzen dut zugaz, toko gendurbian lehenengoz, 6 urte inguru, esan zendula, hartu nintzen, kutsillo, euskal itzala dela, berkeguak kuaitelo, ninduena. Da, esan zendu, bai, esku itailu, guztiok horan azaldu zendula. Ni konbenzituta dago, esku itailua barato. Esku itailua edo eskal sega. Beste da, metako beste bat. Eta, beste duda bat da, aizan duzu papeluna nondik zetorken. Eneko goratzen. Gero, azaltzen badoz guzu, ondo. Baina, beste bigarren duda da, honekin gure enautenik zer ikusia daukara. Da, antz. Atxe barik ez dakit, antza. Semejantza, antza semejantza. Eta, asma. Asmatua. Antza asma. Zer dator antza asma aurtetik? Esan? Fantasma. Hori be, harrigarria da. Fantasma eta euskaratik antzasma. Da, aproba da, antzeko zeren bat, mamu bat ikusi handik asmatu bat. Eta fantasma moria, hori zego da antz asmakeria. Guri egotzi daik egun errua da, baina sakondu. Eta ez horretan bakarrik. Baita ere, geologian, eta metalen lanetan, eta... Berba politak, diamante gurea da. Tamperuna edo... B ampelona da, B ampelona. B da azpian, ez da? B azpian. Ampela da, jauzi bat dagoen lekutan, launtada baten atzetik erorkeri daun tokia. Aberiak botaten ziren, ez, hemen bakarrik, leku askotan, aberiak igual ekarten ziren kilometrotatik, hausike eta zuekin eta zera gaztiek harrike, ekarten ziren, aldapa batetik, bota arte, buruak bota arte, amildegi batetik. Bai, eta horretarikoak dauz, eundez dauz toponimian, eta
Anpela tire. Hemen Frantzin dau anpel bat hau Alpesetan dau, anpel bat eta oso klaro ikusten da. Si vous trouvez anpel, eta anpeluzia, Marrueko zen, anpeluzia da, horako jeusti handi bat, hori zan. Eta gero, patxik eskatzen da bena, asko, berbasko guztiz erreza dira. Nire guztetzen jazta asko, zeran deitzen da hori, Berba hitza erabiltzen duzu. Bai. Hitza dira guztiak. Hitza dira guztiak. Bai. Ez. Berba dira guztiak. Bai, zelan da hori... Lehenu esango txut, Silex. Silex, dano dakizue Silex zer dan, ez da? Silex da? Ozido... Dioten Silex datorrela Silesiatik. Alemanian daue herrialde bat Silesia deitzen dana. Bai, guzurrutze da. Geologian nahiko dakit, eta Silex aurkitzen da leku guztietan, eta inork ez daki oraindik Silesa nola formatzen da. Ze batzutan dau geruzetan, beste batzutan dau bolatan, beste batzutan dau satietan, eta agertzen dan tokitan, agertzen da, eta beste batzutan ez. Baina, sil ez da, harri bakarra, beste harririk diamantea ezik, ezin duna zulotu. Da, sil ez da, silotu ezin dena. Sil ez. Sil ez erabiltzen zen beste harri guztiak zulututeko, baina ez bera. Ze silezko harriak ezin dire zulotu. Adibidez hori da, berba klaru bat ez da, zaharra, patxi diona, korala, ni asko balio zait marinelekin eta jente askorekin ibiltzea hartzainekin, eta inoiz atara dozue itxasotik koral bizi bat, koral bizia ataratzen danien uretatik, amo batekin edo sare baten, da biguna eta aldana bihurtu eta aldana flexiblea dena. Baina, 3-4 ordugarren, zikatuten danean, bihurtzen da gogor. Koral. Gogortu aldena. Koral. Edo, zein izan duzu bestea? Erdiratzen guzia ez da muge, Bai, nik asia botaten dago. Asi batzuk erortzen direla harritartean, beste batzuk lurrean, eta batzuk uretan. Korrail hori, da, itxas pizti bat, gorria. Koralak ez dira dana gorriak. Daude berdiak, daude marroiak, eta daude mota guztitakoak. Atxikiarenan, guaiko diskuntza modernoetan, korrail eran nahi du gorraila. Gorraila eran nahi du. Horrean, saiatu dira, guaizu, induzun bezala, esplikatzen, korre, neska, alaba, altz, itxasuaren alaba. Horako zerak bat dira. Ez dira bakarrik eskolduta, badira mundu mailako. Nik esaten dutena, geuze fizikoa dira, edo nor kalduna... Koloria azteko ezten dela gogail, ez dakite erdatu den. Nuntik heldu zaie, guk badakiu, gogail, da, osatuzko hizbat. Aile eran nahi du bihurtu, itzuletan, batzatu zuen, irautetan, izkail. Bai. Kitun o ruja. Gorri, iten duzulai. Mosten, keiro, mosten duzulai. Zer da koloria? Gorri. Gorri? Gorra. Kontu zibil. Bai. Al bakizu zer da. Aldana gertatu. Kristala da auskorra. Kristal. Hormigoia. Metu aldana. Lehenengo metala aurkitu zituen gure abazarrak zein izan da? Urregorria. Urregorri lako metalik ez da, baina
bihurgaile mailetute zabaltzeko eta horriak egiteko, eta hori da, metala da, metu galdana, metal. Ez dator Greziako montes metalikosetik ez datorrez. Metala da hori. Eta hormaigo, jakin behar da horretarako, hormigoia eta zementoa bere bai. Zementoa be euskeratik dator. Zemento eta cimiento. Latineko adituek dana ekartzen da leko beretik. Metu aldana. Bai. Bai. Bai, bitxia da euskaraz izatea beste hitz, ezta? Amen. Eta baiteko horren zerra. Esango dizu. Horbildik izun erroak dakate evoluzio bat, ez esan ezuna Bai. hori analizatzen hitz horien erroak eta jakinezakezu hitz hori ze garaian sortu den. Bai. Horbildik izun erro horiek, primitiboenak, dula zenbatekoak izan ditzazken, galdera gutxiola bera, eta toponimoak erabiltzen dituzunak, toponimo horien izenak ere noizkoak dira. Bai. Ez da erreza asko topatzea. Toponimo bat badakigu noizkoa den. Bata Lutxana. Lutxana da Bizkaiko herri biren edo barrio biren izena. Da Lutxana Erandio, Lutxana Barakaldo. Eta dakigu ziur noizko den hori. Ez dakizuen ala ez, Bilboko ibaia, Nerbion, zelakoa zan, orain 8.000 urte. Baina Barakaldo gaur egun dago eskerraldean. Barakaldo dago eskerraldean. Baina ez zegoen eskerraldean orain 8.000 urte. Ze ibaiak egiten zuen buelta bat itzela Barakaldo. Buelta horretan utziz, erdian utziz, 8.000 urte. Gero esango izu ezaitik. Barakaldori buelta emon ondoren joaten zen Erandiora. Eta, zer gertatu zen? Hemen goitxik zentorren horma bat edo aitz bat, malda iztu bat, era batera erori zen. Erori, uraren indarrez, edo lurrikaren bat, edo ez dakiko zaitik, hori iriki zen, eta ibaia moztu zuen bidea, eta hasi zen, korriten bide laburretik. Hori, meandro askotan gertatzen da, hori eguneko gauza da, baina daukagu, demostrazioa daukagu, zen ni ibildaz foraminiferoak ikusten mikroskopiotik, eta foraminiferoari begiratuz, igarten da, nola, 8.500 urte direla, oraindik 500 urtetan edo horrela aldatu zirela foraminiferoak dira karakolarentzeko milimetro erdiko karakoltzuek. Zelan aldatu ziren, itxas foraminiferotik ur gozoetako foraminiferoa. Hori nahi du esan, zelan ibaia, zelan itxasoaren ura, zelan lotu zen handik pasaten, eta gero izena. Non didator izena? Ibaien bi alderdietan inoiz ez dago izen bera. Izena beti aldatzen da bazter batetik bestera. Adibidez, Bilbao dago eskuinaldean, ezta? Beste aldea da Albia. Abando deitzen diote, baina ez da, bere izena jatorrez da Albia. Beti izen da, Sevilla, Triana, eta horrela danak. Zaragoza, Arrabal. Eta hor, alderdi bietan dau izen bera. Lutxana. Badakizue, Bizkaian, txe bihurtzen dana. Aita, aitxe esaten dugu. Lutxana, lehen izen da Lutana. Luta da lurra jeustea. Lurra jeusten danean kantitate itzelean da han. Lutana, la gran caída de tierras. Eta horretzik alderdi bietan deitzen da izen berarekin. Eta dira 8.000 urte. Hori nahi du esan, 8.000 urtera
handik zenbilen jenteak ipini ziotela izena, eta arrezkero mantentzen dela izena. Osak, ez da erreza. Adibidez, daukagu beste bat Etna Zumendize. Etna Zumendize, ez da, Zumenditatik da gazteentarikoa. Ez dauka 6.500 urte baino. Eta lehen horrezta izan Zumendize. Lehen horregon da lur Etena bakarrik. Etena lurre etentzen danean, goizean aitatu dugu Etena da haustea. Bermeoko marinelak esaten dabe, uretena dau. Uretena, inork ez dozu entzun berba hori, segurazki. Uretena dagoenean, era batera, urak ezer gertatu barik, azten dira, erremolino batelez, azten dira, eta bildurrezko asuntoa da. Etena, izen da, ireki bat lurrean bakarrik. Handik hasi da laba irtetzen, eta 6.000 urtean egin da, 4.000 metroko mendia. Olako izenak, bai. Txomi, nola izan aldira, euskaldun izenak, nola izan aldira, euskaldun izenak, Bizkaian, Gorotxategi Manuelai, oraiko Baskongadaz, beriki euskalduntuak zirela. Euskalduntzea behintiara. Ez dauka idearik. Ez dauka idearik. Idatzi du. Bai, idatzi, eta ez bakarrik idatzi. Eta eman diete 3 milioi Patxi Lópezek, zuzendari izendanean, lehendakari izendanean, 3 milioi euro horrek gauzetan egiteko zen. Ni naiz laguna Alberto Santanaren nahiko laguna, naz, idatzi dugu bio batera eta horrakoak, eta da, arpigogor dun bat. Eta, bai... Nola izentzen aldiren euskal izenak? Euskal... Beriki euskalduntu. Bai, neuke, adieraztuten nago ni horrek izenak. Adibidez, arek aditatzen dago izenak dira Deba ibaia. Badakizue Espainian zenbat Deba ibai dauden? 7. 3 Galizian. Bat Asturiasen, beste bat Asturias eta Santander bitartean, beste bat Gipuzkoan. Eta Inglaterran ere badok bat. Eta Europatik hortik, Errumaniatik beste bat. Da izen bat, da izen bat komprimidute dagoena, bere izena jatorriz da de-eba. Da, iturri bat bezala. Itxuginin bat, gure ekarten duen zerbait. Eta, bai, eta eba da haitzen zulo bat goiti berako ebagia. Zake, de-eba da la grieta kemana. La grieta kemana, ez dago besterik. Eta danak, Espainiako 7 ibaiak, 7 ibaietan, ez egon, baina geografiazko gaiukin ikusi dodaz, eta danak dire antzekoak. Danak jaioten dire atzatartean, eta urteten dabe atzetartetik, ez lurrezko iturritatik edo zeratatik. Adibidez hori Deba. Gero beste izena Nerbion. Nerbion, guke zartun da daukagu gure horrietan. Nerbion ez da Nerbion, da bi oi. Oi beti egiten da on. Bastoi, baston. Abioi, abion. Botoi, boton. Eta horretanak, botoia ez da hau. Botoia da lorena. Lorak botaten dutenean, irikitzen direnean, da botoia. Botaten duena. Botoia, bastoia, balkoia. Hoi egiten du beti on. Orduen, lertu, dakizue lertu zer den. Lertu da, erabatera, hasi ure edo basa edo zeuzer botatzen, ezta? Eta lerbion, euri asko dagoenean, egun honetan bezala, iturri bi dauzka, ez bat.
Bakizue, handi goitzik, bi daude, Lerbioi, el sitio con dos manaderos. Ez dau besterik. Euredi ematen diete lekua izparren eta periodikutan eta idazten dabe, eta guri ez digute moten. Venga, zure erantzuna, hormigoia. Bai, oso polita da. Bai, esango dizut. Hemen, Espainiako, zeratan, Frantzian beton esaten datu hormigoiari, beton. Ez da, horrela, beton. Egunke hormigoi esaten dugu, ez gu bakarrik, gallegoak ere bai, hormigoi, formigo. Eta katalana formigo, eta diote latinak formatik datorrela. Ze hormigoie botaten dala zeratara, egurrezko zeratara, eta hortik datorrela forma. Pastela be hor egiten da, eta ez da ditzen hormigo, joder. Ez dago erantzunik. Jakin behar da, Espainian nola egiten ziren etxeak atzinen. Atzinen etxeak egiten ziren oinarria beti zen harria. Harria zapaldua edo marko bat, harrizkoa, ez da? Bere etxearen formakoa. Baina, harra bate lurren ganetik, ja esan egiten horrela. Ipintzen ziren olbi, ol zabalbi, eta bitartean sartzen zen buztina, harriak, ripio, esaten denan Espainian, harripioa, ikatzen bebai, eta sartzen zen, eta oinez eta paluz zapaltzen zen hori bitartean, eta bosei egunetan zikatu egiten zen hori, eta hori geratzen zen hori, zer aldetzen da, tapial, zu aparejadorea, ez da horrela tapial, tapial ez da egituratako metodo bat, tapial geratzen da, harri bat baino gogorragoa, eta hori da, horma da bekoa, eta horma igo da hori egiten zana, hori horrea egiten zana zapalduz buztia, eta zapalduz hori zan hormi igo, horma igo, de la pared para arriba. Barditxu. Nor falta da. Hau ganea gure kotxean etor da. Za? Eta autokritika txiki bat egingo duke, nik barne sentitzen nahizelako berria naiz. Xehetasunetan nolabait galtzen edo kakotxartean ari garela, ditutan dago guzti hau, nire usteapalean doxaren inguran ari gara. Epistemologikoki ez gaude zehazten, metodo zientifikoa daukagu, nik ez ditut inungo iritzirik, inungo teoriarik, hipotesirik, ez nago hortarako. Ni kosmosaren zaleak, pixka izatea. Nahiko nuke, ikusi dute gizartearen islada garela. Gizartea gertatzen dena hemen, ari garela sortzen. Modu batean, egin batean, ez dut talean, osotasunean. Nahiko nuke, talde bat galgetz, hurrengotarako metodologia definitu. Irizpide zehatz batzuekin bideratu. Eta, pasio hauek oso onak dira, bidean jarraitzeko, baino, berriz esaten du, xehetasunetan ari garela nolabait denboraz ez gabiltza oso ondo, eta gainera nik uste 3 egunetarako
edo gehiagorako Urterako. litzakela bilkura hau, ez? Orduan, nik eskatuko nuke, nolabait hildoak zehaztea, eta nolabait zuzentzea, ez? Ni hemen asmo batzuk indentorren, bete dira, baino liatu atera naiz. Orduan, espero dute, neure herrian txukutzea, eta... Hau izi da, zuk neska bat ezagutzen duzun egunean, ezara azten mozuke eta ezara oheratzen, ezta? Hau da, 20 minututan eta gidoi batekin ezin da askorik egin. Bai, errezoie. Union bat kokatu da, azken unia errasuben bat bezala edo egingo nuke ez. Bakoitzak bere iritzia, bere teoria, bere hipotesiak, nolabait ere hemen urrunbi joan gabiltza, denak zileriak dira eta balore izugarria daukate. Eskerrik asko. Gauza berdina, otoi. Gauza, linea berdina. Nola deitzen zira? Imanol bezala. Nik badut, sensazion berdina. Eta zuk mintzatzen duzu bilkura bat edo dokumento komun bat egiteko, ez dakiten noiz, nun edo nola ateratzen. Nik sentimiento berdina badute, bakotxak baduzue metodologia bat. Eta ez duzue heltzen bakotxak badu sistema bat eta ez du lortzen azken sistema bateratu bat. Bakotxa badu behintzen. Ondorio bat ateratzea. Nik pentsatzen dut interesgarria izan duzela, ez dakite posible denez, adibidez atxeman edo aurkeztu bakotxa ogoi hitz komuneak, interpretazion bakotxa bere interpretazioarekin, eta nola egin du harat joaiteko. Nik badakiten nola ibiltzen den inaupe, berarekin ibiltzen dira. Eta ezagutzen dute bere metodologia entzat razional da eta zerbitzen ari da. Baina nahi dute jakin nola Joseba eta Jari egiten duten beste interpretazio bat. Ustez bakoitzaren interpretazioa hipotesia. Nik Javi Goitia jarraitzen du bezala, nire hitzetan delako zientifikoa. Bere interpretazioa zientifikoa, horregatik erabat maztazen besteetan. Bai, baina ez dakitzen bera mutxa erran, baina inautek zientifikoki bere erakudetan, bai. Eta berek nik ezakiten nola egiten duten harat joaiteko, baina nahi dute jakin nola egiten duten baina benentzate bilkura batean. Eurobi egitzik ez izan daue zerrela. Ineko nuke uztartzea, nolabait buru diren uztarketa. Hemen beraien pasioak, beraien defentsak aurkeztu beharrean, nolabait justifikatuak izan daitezela, paperean diskusio sokratikoa bertan paperean azaldu dadila guretzako baliogarriagoa delako. Uztartzea metodoa. Izan dira da, Itzaka, Josu, Utzi, Mikel... Venga, Josu. Bueno, lehenengo, dago erro batzuk, garrantzitsua da bat,
Hauz da, hauzotea, hauzo da, leku jasoa. Hauz. Abestea da, alderantzia, asua, asu. Hauz eta asu. Orduan, hainbat hitz batzen dute erro horiek. Hauzua, hauzotik hasita, eta hauzmendi eta hauzpila. Eta asua, baiara, asuatik beste hainbat. Asuak ematen ditu, artxistia gero, eta hauzuak eta hauzpila. Hori da, ikustot, kontuan hartu beharreko erroa. Gero, abere, ikustot hartu aba, beste kontuan hartzeko da, aba, leinua, linaje, leinu. Aba, adibidez aba, abere dator, abaen be. Abere, abaen be. Aba, leinua. Leinuarekiko beherea, aberea. Gure leinua da aba, abeen, deribado de leinuarekiko behea, abere. Barkatu, eske auzo, zure bantzu dara barrio, baina auzo ez da barrio, da? Auzo da, vecina. Vecina. Bizilaguna. Bizilaguna, bai, bueno, bizilaguna da, bizilaguna. Bizilaguna bai, pero... Auzoa da jabea, eta normalean ziren etxeko Andrea, ama. Auzoa, gero, Hauzuri usaskotara... Jabea da. Auzoa da jabea. Josu eta auskultar, lehen esan dozu auskultar. Auskultar, ez esan... Josu jarraitu egin behar du, eta gero niri tokatzen zain. Eta gero horrengo... Hauz, gero, zeusapina bat egin bizkatzen zailo, eta horrengo zupruman. Hauz, orduan, hauz gero os bihurtzen. Hauz bihurtzen da os. Eta hor teator os da, eta beste os pilo bat. Eta, azkenean, osuri so bihurtzen da. Eta biaz. Eta horrean, so tikatoz, beste izpila bat. Soma eta soma guztia. Somorrosto eta somiedo eta somo guztia. Eta azkenean, lehenko da hauz, gero da os, gero da so. Asu da kontrakoa. Asua da baiara. Asua da begunea baiara. Altuera baiara. Lehenortik aipatu duzuen, larrun, nik beste zanei bat ematen du. Larrun. Ataun, ate haundi omendan bezala, ate haundi omendan bezala, larraun, larre haundi. Denok entzutean, gero, hemetik aipatu da, atara dutela, euskaltzaindiak atara duela baldik gauzak emaztea da, baina datorren harira, gizartearen isladarara, lana bai dago nahaztuta, ezta? Euskaltzaindiak gure ekimenez sortu badu, edatora badu, histeri etimologikoa akatz askorekin, edo akatzik gabe, ez dakit ezbait dikien horren berri begiradan nango dio, ontzat hartu behar dugu, nik planteatzen bai dut, euskaraz dana behar dela. Zuzen dana eta zuzen ez dana ere zen. Zuzen den guztia, ean nor den gai esateko gauza bat guzti zuzena dara edo guzti zokerda, ezta? Gero bestetik, ni neroleiz ez dudala euskaldunen arteko bizkar gehiagorik. Naiz eta euskaltzaindiakoak oso zuzenak izan edo oso okerrak, txarto edo ondo, beren lan egiten dute. Agian gu beste talde, praktikan ari gara talde bat sortzen, urte batzuk garamatzago euskararen jatorriarekin bueltaka, beraz,
agian dagokigu euskararen hiztegi etimologiko oso bat, eta ez bakarrik internetez. Guteriko asko, paperzaleak bai gara, eta ni asko gehiago moldatzen naz, eta suposatzen duzu etariko asko ere bai, hobeto moldatzen zaretela paperean. Gero, nahiz eta goizeko gauza bat izan dan, etxea, Josuk esan du, etxe, TS idatzi behar zalata, hala ere esiarekin lotu du etxe hitza. Nik aspaldian ikasi nuen oso polita egiten zaidana, horma etxea, horma itxia dala. Eta hori zela da etxea, pertsonentzako etxea. Eta horma zabal, agian animalientzat eta horrela uste zana eta ate bakar bat baino zeukana, izteko eta gainerako guztia irekia zan, ezta? Eta gero behin da berriz indoeuropear hizkuntzak aipatzen direnez, nire ustez ezen izan inolako indoeuropear hizkuntzarik eta ez da talde bat ere. Nik aurkitu dut gutxi gora bera 300 kilometro bat azbeste, hizkuntza ezberdin bat, ez? Gutxi gora berako eremu horretan. Horrela kontatzen ditut, estatu frantziar horretan, edo honetan, 21 bat hizkuntza, eta estatu frantziar horretan hartan 14 bat hizkuntza. Eta orduan, horrela bagoa zela, aurrera egiten deno, zeren bestela gauza gehienak edo nahazten ditu. Beraz, laburtuta, inor kritikatu gabe, ez badago hemen gainera, egin dezagun guk lana metodo batekin hori bai egia da, ni nire bizitzen ez dudala metodori, baina bete ipatzen dut, deskubritzen dudan guztian, bizitzanetan, liburuetan sartzen dudala eta hor daukazuela. Ez natorrela ezer demostratzen, baina deskubrimendu asko egin dudanez, hor daukazu egin dudanez. Eta hori esatea nahi nuen, eta bueno, eskerrik asko zure handi. Zurea, izena, biok esan dizutelakin, arrazoia dezute, zientifikoki, frogatu behar ez bakarrik blabla esan. Frogatu behar, metodologi bat jarraitu behar da. Ziur nago, jarraitzen dutela. Eta hori behar da. Baina, historikoki, une honetan, guretzat, hori ezinezkoa bilakatu zen. Zergatik bat hizkuntzalariek eta horretan metodologikoki, zientifikoki, hildoak markatu nahi dituzte horiek, horietatik euskaraz dakini oso gutxi dira munduan, oso gutxi. Einautek segurazki hobeto esango dute hori, hobeto ezautuko edu, baina daukadan bizian oso gutxi. Eta Espainiari dagokionez, hori pixka bat sumatu dut, pasturalismo dela eta bat, eta Espainian ere euskaraz itxiko gauza dinak, eta euskaraz tajuz dakitenak, oso gutxi. Orduan, nola, meteorologian, zientifikoki, zerbait ziurtatu nahi bat dezu, esan behar dezu, zeiturriz erabili dezu, eta nortzuk dituzu aldeko eta nortzuk kontrako eta bestelako teoriak ere zer dioten eta bat eta hori zarra da. Santo Tomas de Aquinok ere esaten zu. Metodologia. Beraz, amairu garen menderan eta hori gaur egun eta gero euskaraz jakinez eta bururatu horren beste hitzen jatorria euskalduna ditekenik bururatu ere
hizkuntzalari hori ez zaie inondik ere bururatzen. Orduan, metodologikoki iturriak eta zertan frogatu eta zenek zer esaten duen eta egiaztatzeko momentu honetan gu hildo berri bat ari gera sortzen zerbaitetan batzutan asmatuko dugu, bestetan segurazki ez, tamalez ezin da bete metodologi hori. Eta tamalez egin behar dugu gure burutapenez eta ziurtatuta agian erratuta izango naiz, baina niri hauze eguntzen zait, saiatu naiz objektiboa izaten ere burutapenak alde batera utzi eta ia toponimoetan bertaratu jun ikusi edo zer diote deskribapen asko Googleen oso onak daude, nik horretaz baliatzen da, nik ikusi izan ez ditudan lekuak eta hemendik aurrera ezinezkoan sartu nahizelako eta razionalako eta barreta bat, Googleek objektiboak eta hor deskribapen on asko dago, txarrak ere izan dira, beraz, bidea, nola baita esateko, bide berri bat urratzen, bidea urratzen, ari gara, eta hori bai, aldeun neurrian eta objektiboak izaten saiatu behar du, alde neurrian beste autorek zer esaten duten eta beste iritziak eta zientifikoki aurkezten saiatu bilartu dugu. Arkatu, segurua, esan dudana metodologikoa, metodoa erabiltzea, ez dudarik erabiltzen ez dutenik, osea, esan dut, argi dago, hiruak dira, zientifiko zientzia zalea, esan nahi dut bat ere gure taldeak, metodoa osatzea, dutzea, batzen hori, dudak sartzen, denek iztide ziurrak eta zientifikoak erabiltzen dituztela, baina guri begira bat, gure bideramena begira. Eta gero, haren artean ere, bakotxak eta bere ikusmolde, berak ez du ezagutzen, eta interesgarria da, jakin nola besteak egiten duen signifikado bat edo atxemaitea. Ni pentsatzen dut aberatzasun izanen dela, edo taldeentzat eta bakotxarentzat. Berak esplikatzen du, adibidez, eta eni interesatzen zait. Nola egiten duen, egia arrazoi duzu eraiten duzularik eraiten burua eta atzemanen duzu, bai, arrazoi duzu. Baina iruek erran duzue hemen aitzinean nola egiten zenuen, ikusten dudun bat direla hitz batzuk forma desberdina analizatu dudik, eta nik atxemaiten dut, aberaztasun izan zela, bakotxak esplikatzen duela, nola ibilida arat elzea enentzat. Eta gero pentsatzen dute direla talde batean, helburu bat apetez denentzat helburu berzenak. Ez da kompetizio bat, ez da elkarra Ohar bat egin dut, ez adosi zeitea horako talde bat, normala, normalago da. Demokrazia, gabe, ez da politika egiaz hori, ez gizarterik. Behar gauza, zientifiko burua, keseski alta duguna, da, marai inguru bat, kontradiktuara, behar bali mara izan, kontradiktuara.
Ene ustez, behar genuke dutai batzuk, ez denak batia, elgarrekidan konparatu, bakotxak karki presentatezan bere metodua zer den. Zer duen bere metodua. Ezen batek badu metodo mota bat, beste bat, besteak ez du ezer, beste itxuretai gari da, eta hori. Hori behar duke bestalin batez, denbora ez jateko, etzen denbora jatea behar da bere, egin duguna. Jaganik egarrik togatzia, igotzitzia egarren, ez da bat ere ezik, lehen aldean da gertatzen dela. Beraz, normala da ez adostasuna izentia. Gero, gogortin itzatzea, aitortzen dut ala egin dutala, hemen ez ziren batzuz. Baduz, zerbait arrazoin ere hortako. Zia, gobernu batek, konparazioneko nausi batek eskolarik errepostuik eman nahi. Bere langilek eskatzen duten zuzen bide batzuen dako. Bat ziren duten manifestatzen dute, gile joan, ez da gitzen. Guk, hori ez da goizian txortia, eskoltzain gai egitako bat. Urgaz leheniz, berroita arra urteuntan mano gehiago. Bere gomita duziak ukaiten ditut batzutan joiteniz, bai honan edo ladera. Igortzen dokumento niretzat hogeitapiko urte egin duen dokumento bat, ez dute errepostuik eman eskuratu dutenez ere. Hora, zer egin behar du? Alba zaltzale edo. Usteko nora pasitzen. Hori eskuratzen ere justifikatzeko. Horako eskatiba montak izan ditazke. Gero, bigarren gauza finitzen dut. Bigarren gauza, berriz gauza bere daten dut. Behar gindoke elgarrekin talde menturaz gutiago batean, bakotxak zer duen bere metodologia. Zientifiko direktila, ez kopazun eskuaran, ez hizkuntzan, badira, disiplina mota bat, bano gehiago, politika da izanena. Mitxelenak emani, da, kompazionen politika hori, zinuntizkoa da, dena erramonen du. Permetituko da, eta zure, ez denean izetia adosen. Gauza, biziki honak, eta anitz, desakordio izan ditazke, ere mitxelenak izan dite eskual herriko Moisez. Guaun metodoak presenta egarri eta ikusi nola egiten dugu guaun lana. Eta gero, begin hori, garbiki egarren artean ezarri zioz, ikusiko du, ez dunez, emeki muntatzena talde orokor bat, edo talde garantzitsuago bat, aurreratzeko, lanetan aurreratzeko. Nik baut nire metodua, nik ez dut niaure pentsatu metodo hori, dira, greko eta latinaindako etimologiak egin diuzten talde ospetsuak dira, eta ez dut ezer asmatzen nio, bere egiten duten bezala. Beste gauza bat bere alarain dut, ez dut eskola hitz baten nako, sekulan eskolatik bereziko horietzen. Indo-Europa hizkuntzetan inadien lanak, etimologia aldetik, izan duten greko klasikoainako itzelak badira, latinoainako bada oso serioa ina, eta orduan nire disko gogorra eskuara ama hizkuntzarekin han igitzean, arabatzen dut, hori eramuraz, formaz, iduridik, hemen ama hizkuntzako zerbait. Nire grosso modo, metodua, ez dut geuze asmatzen neure dukutan. Eta oso mezkitatzen naiz, gerbiratzen duen gauza, ez izaiteko hartai, atera, lege bat gerbiratzen duen guzia ez dita urre. Baina hitzak oso garen itxura hundiko dutena, ez ditute, ez zer ikuste hori. Barkaituzte, segundu bat. Lehen esan dako guztiari erantziko nioke orain euskal interpretazioa egiteko lehen gauza da euskaraz jakitea. Eta euskaraz dakitenek ezin dute, ezinezkoa da. Guk txinata etimologia landu ezin dugun bezala, txinenaz ez dakigulako, nazioak hainbeste Amerikan eta Europan Alemaniarrek euskaraz ez baitute jakiten, edo oso gutxi dakiten, horiek edo espainolek eta frantzesek
horiek ez dira gauza euskal interpretazio bat ematen. Hori, arrisku guztiekin, baina guk egin behar beharko dugu urratxak ematen. Egia da hori, diozide, Euretik 85, edo 95, baina beste gauza batzuk ere beharrezkoak dira. Adibidez, itsasoko gauzetan zer ez dakinek, ezin du inoiz jakin korapilo baten izena, espainolez dago korapilo bat deitzen dana, elaz de guia. Entzun dozu inoiz? Elaz de guia. Ba, ontzi, belazko barkutan edo basabinteze, hori da, korapilurik 10-8 aldiz erabiltzen dana. Elaz de guia. Eta itxura dauka erderaz, elaz, el que manda, de los que mi guían, elaz de guia. Elaz de guia da, korapilo bat, egiten dana, horrela, soka bateri, jartzen duzu lurrean, jartzen duzu, holako zelan dan, lotzeko toki baten, ontziak edo barkoak tiretuten du tonera dakaz, eta nasaituta gero, zoaz korapilora, eta berehala nasaitzen da. Berehala kentzen da. Edo zein beste korapilo, tiretuten dauenen barkoak indarrez, ez da nork askatu. Etorri behar dira 3 gallego, holako zeakin, sartzen eta ataratzen. Eta zer nahi du esan elaz de guia? Laztegia. Espadakigu hori, inoiz ez dugu topatuko nondi datorren elaz de guia. Horregaitik, euskera, zakitzea, beharrezkoa. Euskeraz poesiak eta bertsoak egitea, hobeto. Kantaria bazara, hobeto. Baina beste gauza batzuk ere. Espadakizu kimikasko gauza batzuk, inoiz ez duzu aurkituko beste gauza batzuk. Espadakizu eraikitzeko legeak edo formak edo zeak, ez duzu inoiz atarako aga edo biga nondi datorren. Inoiz. Ez da nahiko hizkuntzelari izatea. Hizkuntzelari izatea ondo dago, azken baten ondo prestatzeko asuntoak. Baina beharrezkoa dira urteak eta mila gauze jakitea. Korominas tristea. Ez du jo. Korominas. Ikasi nuelarik Madrilen Unibertsitatea, ikerketu genuen hitz batzuk. Zanahoria. Zatu bida lehen. Zer erraiten zuen Korominazak zanahoria buruz? Etimología desconocida. Quizás árabe. No se sabe. Etortzen naiz Euskal Herrira, galde egiten dionte Txomin ikasi nuelarik euskera mintzatzea. Txomin, nola erraiten duzue hemen zanahoria? Eta erranda, kahot, nola erraiten duzu? Eta berak badira bi hitz, baina berak errandat, zaimoria. Zaimoria, la raíz amarilla. Nola posible da Korominazek erraiten du ez duela etimologia. Korominaz, galerna, gure kaitzen nagusia. Galerna, del francés galerne. Zoaz, frantziko iztegira, galerne, del español galerna. Eta inor, ez da joan Bermeora andra batenik galdetzen, nondi dator galarrena. Zebera izena da galarrena, galduen arrena, ararrena. Linguista handiek ez dute ezagutzen euskera. Kontua ez da ez dutela ezagutzen euskera. Mitxelena batek euskera ondo. Baino, zer eskatu zaie Espainiako unibertsitateetan eta Frantziako unibertsitateetan hizkuntzalaritza ikasi dutenei latina, grekera eta euskerari balida gizun zutzat, baina zer jakin behar duzu? Latina, grekera, kitxo. Nire txanda,
Hau da gai linguistikoa, lehenengo gauza. Hau da, problema, daude bi kultura. Felix Ubiaga ondo azaltzen du. Bago kultura bat zegoen Europan, Ginbutasek esplikatzen du bai, matrilinealismoan, eta etorzen patriarkalismoa. Patriarkalismoak estatuak ekarri zituen, estatu matxismoa ekarri zuen, kapitalismo bortitza ekarri zuen, hau ez da borroka normal bat. Hau da, herri handien borrokak eta gu gara Europako azken indigenak, azken herri matrilineala, eta ordan, unibertsitatea da, hemen dago unibertsitatea, eta hemen dago herri jakintza. Hemen dago boterea eta hemen dago herria. Hemen daude estatuak eta hemen daude herritako batzar naturalak. Eta hau da, gai bat gehiago, baina dago historia, dago antropologia, dana dago, estatua gure kontra daude, haien aparatua beti justifikatuko dute dana, horregatik ez da irakasten gure historia, guretako historia, ez esaten umei patriarkatua Frantzia eta Espainiatik etorri zela, Nafarroa galduta ja, lehenengo emakumeen kontra, milaka emakumei da Europa osoan, esan edut, mesedez, ez pentsatu dela hizkuntzalaritza, ez, hau da, botere borroka handi bat. Gu gara azken indigenak, hizkuntza oso garrantzitsua, hizkuntzaren bidez berpiztu behar dugu herri matrilineal hau, ze Europan daude, ez daude Amazonian galduta, han zailago daukate zoritzarrez, hemen ere oso zaila daukagu, baina borrokatu behar dugu arlo guztietan gure kontra daudelako. Eta hau da, gauza txiki bat, oso importante esan duena, Zaragozan aipatu zen hizkuntzalaritza nazioarteko aldizkari bat egitea. Horren arte beti argitaratu dira artikuluak gure biltzarretan edo Zaragozako iberidazko biltzarretan besterik gabe, baina agian ondo legoke aldizkari horretan beste maila bat. Hau da, 3-4 pertsona, baiza, jo, hemen esplikazio gutxi, zure metoda suposatzen duzu eta entzun dizu, baina ez duzu azaldu, eta ja hor kriba bat, ikasizki bat, eta hori animatzen zaituzte 3 pertsona atera ziren Zaragoza, baina ondino ez da martxan jarri. Baina ondo legoke nazioarteko aldizkari bat, hizkuntzalaritza, ze rementeriak esaten zuen bezala, euskera lehen mailako hizkuntzalaritza egon behar da munduan. Gure ardura da, denon ardura da, behar du euskaren jatorri erakunde fuerte bat, animatzen zaituzten zaudetenok parte hartzen, bakarri dago eta gozuro kuota urtero, txantzak aparte, baina, bueno, aldizkari izan liteke nolaiteko metodo bat egiteko. Gero behin zaiatu ginen ez dugu egin, eta eskatuko dizuegu etorri zareten hori, Josu, Eñau eta Jabi, 3 orrialdetan zuen metodologiaren laburpena egin denoi bidaltzeko. Eta gero bakoitzak 3 hitz proposatu, 3 erro, gero 9 eukiko ditugu, eta bakoitzak erroiek esplikatu, eta bakoitza bere metodologiarekin badatozen, ez datozen bat, erro batzuk argitu izango dira gure ematen, beste batzuk igual beti egongo dira 3 aukera, baina egingo dugu erkaketa proposatzen den Imanol ideia da, osea, gauza asko bakoitza dago bere liburuarekin, baina besti begira adostasunak hasi behar gara. Dena dela esplikatzen dizu ezin den euskaren jatorriaren metodoa. Gure metodoa da, teoria guztiak ongi etorriak dira, umeak bezala mundura, danak izan behar dira ongi etorriak. Baina ipintzen ditugu beko apalean. Euskaren jatorrian daukagu imaginarioan 6 apal. Dena dira ongi etorriak, ezin dugu betorik ipini hasiera. Oin, entzuten badugu 2 pertsona gauza bere esaten dutela, txakurra adibidez, Eñaut eta Jabi badatoz, orduan, 2 pertsona metodo desberdinekin, 2 leku desberdinetatik gauza bere esan dute. Orduan, hori jartzen dugu 2. apalean. Adostasun txiki bat 2 daukate. Baina beste batek, etorriko badira bat, bagoaz igotzen. Baina hori egin behar dugu denon artean nola bai. Joan behar gara, adosten gauza, eta jende gazteari, bestei, ditu, gai izan gara, Euskararen jatorriko ikerlen artean, eunitz, ja, 2. apalean, bat eman 5. apalean, zelan egon garen pizka bat, unibertsitateik kanpo zorionez, hori esker mantendu gara, ez zala herri jakintza, Astu unibertsitatea, hori da sistema patriarkal ezagutza kontrolatzeko, besteak tontuak deitzeko, ze gaur egun ikusten dugu unibertsitatea egun behazko. Joaten, baina azken 5 urtetan zen sistema bat, euneko batek kontrolatzeko jakinduria. Jakinduria zegoen herrietan, herri jakintza. Gure amamek, bazekiten sendatzen besteak, denetari genekin, zoritzarez galtzen ari gara dana. Ez bizagun galdu herri jakintzaren kontzeptua, Astu unibertsitatea. Baina hori behar dugu seriotasun.
Bueno, kolonizazioaren biktima gera. Eta imperialismoa, kolonizazioa da imperialismo guztien denen puntua. Bueno, kolonizazioa eta imperialismoa estudiatzen jarru naiz eta atera den aurre liburu hau. Nahiko badu, liburu honetan izango da. Titula da, imperialismoak hain zuzen, oso garrantzitsua da, dalako, eta autodeterminazioa beste hitzekin nazio batuak. Autodeterminazioa ez da nik asmatutakoa, edo nire lagunak asmatutakoa, nazio batuek asmatutakoa da, eurek finkatu dute zehazki, ze eskubide dituen herriek, ez estatuek, herriek, baizik, eta, bueno, guzti hori estudiatzen zen, kolonizazioa guztiz garantzitsua da. Bestela ezin da ulertu eta guera herri kolonizatua, baina ez instituzio bakarrik, baita gure buruak, eta nik aitortzen den, nire burua ere, kolonizazioa eta zuzendu beharra da, nek ere baixo gura. Azken hitzailean joan behar dugu amaitzen. Oso zeratza. Bertsoak egiten dituen pertsona, bertsolaria den aldetik, horiek denok ez ditugu noiz bai, bertsolaria, gainera herri jakintzaren zaileak denak ez, zaileak hizkuntza egiten duena ere hizkuntzalaria da. Beraz, hizkuntza egiten dugula, benetan, erazten badugu, hemen gauden guztiok gutxienez, berriro esango dut hizkuntza egiten dugula, baldin eta kontzientzia hori baldin bakagu, hizkuntzalaria da. Eta bigarren baiestapena edo bigarren azalpena, nik askotan, gero eta gehiagotan esaten dugu, kaleko unibertsitatean nagoela lizentziatuta. Baina lizentzia hori inoiz ez dala amaitzen. Beraz, jarraitu dugula, herri eta kale bezalako unibertsitatean elkar elikatzen. Orain gabetza proposamen ez baina. Orduan egizara duke, gabetza larrean, solairu batean, batzuk golbak indatzen, beste batzuk argindarra ipintzen, beste batzuk amaiketakoa egiten. Orduan, proposamen mailatik, oso iruditzen zait, metodologia dagoetan. Eta metodologia dagoetan izan duke, batzarre orokor